Festagiroa somatzen da hitzan. Trikiti soinuari jarraiki, kalezkale eta tabernaz taberna dabil jende mordoa. Irrika elkartea sortu zuteneko 50 urteurrena ospatzen ari dira. Zumarragako auzoetan zaharrena da hitza. Jatorrena ere bai, askoren ustez. Izaera berezia du zalantzarik gabe eta bertakoek harro esango dizute eitzakoak direla. Baina nolakoa ote zen eitza orain 50 urte irrika sortu zenean? Ana Izagirrek eta Bixi Garziandiak ondo gogoratzen dute. Jendea orduan garai hartan kaldea etzan juten, erosketak egitea. Dana, goien egiten zan. Ambientea jendea egoten zan orduan, da basarritarrak etortzen zian. Astoa dendan ondo lotu, kanila horitan, eta erosketak egitea. Garai hartan eitzan zeren hiru denda, janarik eta saltzen zituena. Gero bi karnanzeri eta bi arraindegi, drogeria, da merceria ere bai, da pelukeria ere bai. Gazte jendea dana jolasten, atxibiri kuartoz, kuadrota eta pelotan da danen. Eta gero, lan egin da gero gizonezko danak, kortanea eta txominenea tragoa botatzea. Eitza asko handitu zen, guzkundu ginenen orain 53 urte. Zeren egin zuten hemen, igual 200 etxe bizitza ogeio. Eta gehien bat, jende gaztea, bikote gazteak erosi ginduen hemen. Gazteak ginen eta ume asko jaio ziren. Asko igozan orduan bai. Orduan, urte haietan, udaletxeare astuta zegoen, eitzakin. Eta, San Isidro eta Avenida Antigua kale horiek zeuden oso gaizki. Gaizki asfaltatuta, argeri gabe, gogoratzen ez baita ere, uran arazoa zegoela. Zeratik, orduan etorten zen tantelura, kamioi zisterna bat, eta uran bila hautza juten ginen. Bilara baten ondorioz, pentsatu zen, udaletxeari zergak ez ordaindu. Eta orduan, bilketa bat egin, diru bilketa bat egin, eta diru horrekin, oso lanen, konpondu pizka bat gure herria, kalia. Elkarte gastronomikoak oso txartatuta daude Euskal Herritar askoren bizitzan. Gure kulturaren ezaugarrietako bat direla esan daiteke. Baina ez da beti horrela izan. 20. mendeko 70ko hamarkadan hasi ziren ugaltzen elkarteak. Zumarragan, irrika izan zen lehenengoetakoa. Jose Mari Zabalo, Txomin Garziandia eta Mikel Ormazabal irrikako beteranoak dira. Elkartea sortu zutenetatik gelditzen diren bazkide bakarrak. 27 lagun, juntaiutza 2 kuadrilla harten, kortalen da txominenen ibiltze ginenak, juntauta, pensauta sociedad egin. Era la época en que, que la gente, para evitar un poco, el chiquiteo de bar en bar, en vez de juntarnos en un bar, ¿y por qué no nos juntamos en una sociedad y tal? Y así salió. Las 2 cuadrillas que tendríamos 25, 30 años. Entonces, la idea era, las cenas, hacer aquí, comidas, y luego, más o menos lo que se hace en una sociedad, vamos. Gu soziedad pensau, eta itxea, igual hilabete baino lehenago, hasi zen itxen. Pensau eta zeitun. Ja papelak itxen da hemen gaina lan asko inuan. Guk hemen bazeian harrik, 500 kiloko harrik, hau basarri egoan. Eta han jaietan da, geuk lan asko ingenduan hemen, geuk itxen duan lana. Soziedadek itxuan, danak pilean azituan, danak itxen bateak, hasi Zumardi justu binda zeuan, baina hemen oso gutxi zeuan. Hemen itxegen duan askotan. Azte guztie, afalie, etortzetuan jendea eta, oie, como funciona? Etortze egin zean, eta
hemen afari egiten duan, ikusteko tike nola funtzionatzen zuen, da nola afariet, izetuan el bon. Inaugurazio egunean, etorri zian, parrokoa normala danez, bedikapena ematea. Don Domingo Irigoyen. Udaletxetik etorri zen hemen dukan Victoriano Tellerian Andrea zala zinegotzia. Gero baita Guardia Zibileko tenientea. Gero hemen lan egin zuenak eta jende asko etorri zen. Hurrengo urtean, apirilean egin genuen eskursio bat. Errioxara jo ginen, 2 egunetako. Esan genuen, derrigorrezkoa zala bigotea da matea. Eta nik bigote eta perilla utzi nuen. Jose Mari Zabalok utzi zian orduan bigotea eta gaurko egunez baindikan bigote egin dago. Hoxe, parrilla egunkean zoragarri, da hemen anindako afaridan egiten gintzen, hemen kozineroik gutxi zegoan. Gu hemen hasi ginenen txuletea eta bizigue. Mende erdiko joanean 2 urteko etena izan du irrikak. Izan ere, 2008ko udan, elkartea zegoeneko eraikina bota egin zuten, han bertan berria egiteko. Baina 2010ko udazkenerako prest zegoen irrika berria, aurrekoaren leku berean. Ordura arte bezala, ordutik ona ere, irrikaren jarduna ez da egoitza barrura mugatu. Elkartaren ateak ireki eta auzoko zein herriko bizitzan eragile izan dira irrikatarrak. Irrika elkartea izan da hitzantzako, ez soziedade gastronomiko bat bakarrik, gauza askotan lagundu do. Eta gauza askon artean izan da, bai festetako hainbat ekitalditan, meza ondorengo jubilatun luntxen, luntxa beha prestatzen du, umentzako txokolata da beha prestatzen du, festa batzordek bilera asko bertan egite ditu, eta hainbat laguntza emate ditu, bere elkarte barruko funtzionamentu hortatik kanpo baita, ez? Eta orduan izango nuke, zen dela, soziedade gastronomiko bat baino zehose gehitxo. Eta bai gero, 2019 festa batzordek irrikai bere lana eskertuz bezala, holako oroigarri omenalditxo bat egin zion, eta oparitu zitzaion kuadro bat, bertso batekin, eta bere urtetako lana eskertuz. Denbora luzez eraman dute ekimen askoren zama, meza osteko amaiketako umen txokolata da, ta batzordeak omendu nahi du urte hauetako lana, nola irrika ala izazpi ez da izan lan makala, espero dugu aurrera ere horrela jarrai dezala. Espero dugu aurrera ere horrela jarrai dezala. Uztailak 2, Santa Isabel eguna. Udaleko eta elizako agintariak, dantzariak, txistulariak eta hainbat herritar antiorantz doaz Zumarragako jaiegun handia ospatzera. Belar usaintxuz eta lore ostoz apainduta ageri da eitza. Ermitako estalpe ondoan irrikatarrek prest daukate bideko nekea arintzen lagunduko duen gosari txikia. Ohitura zaharrari eusten egiten duen ahalegin hori aitortu eta eskertzeko, jaien hasierako pregoia irakurtzeko ohorea eskaini dio udalak irrikari. Gabon Zumarraga, para los miembros del Irrika, de la sociedad Irrika, es un honor ser protagonistas de este arranque de fiestas, justo el año que celebramos nuestro 50 aniversario. Nosotros tenemos claro que las sociedades populares son uno de nuestros tesoros. Son un tesoro porque en ellas se fomentan las relaciones sociales, se aprende a cocinar, a compartir, a trabajar, a disfrutar en grupo. Lagunak, beraz eta, gora Irrika, gora Itza, gora Zumarraga, gora Santa Isabel jaiak, eta gora Asunción!
izan zirelako gera, geralako izango dira. Gora irrika eta irrikatarrak. Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, noiz bai gina den guernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera. Atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturik gaude.